barikatuak hil dute mugerza. Inoiz ez dut ahaztuko Aiako bosteunak, Gipuzkoar mendilerroa ez da zuena, Jaungoikoaren Buda zen, orain da gurea. Mesetako peseteroak koroldeari beira, apaizaren gizonak itxaroten zelatan, erreta itxikik badaki nondik joanak dira, harrapatu egingo ditu Tolosa Iparraldera gorrotoz alegin zuen, Oiartzunen ikusia bueltatot esperantza, berriro izutuko da arroz liberala, horrela dio historioa. Santa Cruzen kondaira.